Moodleren bertsio berriko nobedadetan ez dago gauza ondirik, nik uste dut nahiko intuitiboa dela beti bezala Moodleen, baina bueno, badago gauza pare bat agian konbeni dela azpimarratzea lehenengo eta behin. Hemen goiko eskubiko txokotxo hontan, leku hori, hor agertzen dana gure izena eta irudia normalen, bueno, orain baditugu nahiko aukera gauzak egiteko adibidez. Hemen sakatzen badugu, gu izena emanda gauden ikastara guztietako foro guztien mezuak errepasatu ahal izango ditugu. Orduan, ja ez da beharrezkoa ikastaroan sartzea, fororaino iritsi mezuaren kopia ikusteko. Hau dira azkenean gure postara iristen diren mezuen kopiak, bai? Eta ez bakarri foroko mezuak ikusten duzu hemen bada, bai? Ikusten da? Orduan, gu izena emanda gauden foro guztien kopiak eta zereginen eta bueno, jakinarazpenak agertuko dira honan. Gure posta elektronikora iristen diren guztiak, baina segidan. Orduan, nahi badugu eman guztiak irakurritzat, hor klikatuta, ze gertatzen da, bueno, mezu berri badagoenean edo jakinarazpen berri badagoenean, hemen kanpai modu kontan agertuko da zenbaki bat gorriz. Orduan irakurtzen dugunean, ezabatu intzemo zaio, eta momentu batean sartzen garenean gunean, ikusiko dugu, ostra, baditugu 4 forotako mezu, bai? Adibidez. Berdina, baino mezu pribatuekin, hau jakinarazpenak ziren, eta hau mezu pribatuak. Ikusten da, orduan igual, nahi badagoen guztiak irakurritzat, eta kitxo. Agertuko zaigun zenbaki bat gorriz, eta ematen dugunean, edo irakurtzen dugunean, edo ematen badiogu denak irakurritzat, desagertu ingo da. Ados? Nahiko erosoa izan daiteke ikastaro askotan izena eman da badute eta foro ezberdinetatik jasotzen baditu zuen mezuak, adibidez. Ondoren, sakatzen badugu hemen hainbat gauza lehen ere bazeudenak, baina bueno, orain igual komenidan azpimarratzea agertuko zaizkigu, alde batetik gure profila eta editatzeko, gure kalifikazioa, bueno, mezuak beti bezala, eta aukerak. Orduan, aukeretan, klikatzen badugu, gure kontua konfiguratzeko hainbat aukera agertuko zaizkigu. Bueno, editatu profila, aldatu pasaitza, zein hizkuntza lehenitzen nahi dugun, importantea foroaren hobezpenak, bai? Foroetako mezu bakoitzeko posta bai, eman ere izena. Editorearen, bueno, hainbat gauza, hemen saltxeatu nahi baduzu, trasteatu, baina importantena da, hoxe, foroaren hobezpenak horrela daudela ikustea, bai? Mezu bakoitzeko, edo agian nahi dituzuen mezu guztia jaso, bai? Hortxe daukazue konfiguratzeko modua. Eta mezuen hobezpenak, orduan, mezu pribatua jaso izateko hauek berdez euki behar dituzue, bai? Gorriz balin badituzue, klikatu gainean, bai? Eta jarri berdez, bestela ez dituzue mezuen kopia jasoko. Eta gero, jakinarazpenen hobezpenak. Eta hemen, hoxe zereginaren jakinarazpenak jaso nahi dituzuen, inkestarenak, foroarenak, tabar. Importantena da foroarena, bai? Hau dena berde egon berdu. Bestela ez dituzue, foroko mezuen kopia jasoko zuen postan. Ados? Beste hainbat aukera dituzue, nik uste dut komeni zaizuela ere zereginaren aukitzaz, azkenean importante da jakitea ikasleak noiz egin duen zeregin bat, eta alik jakiteko zuzendu behar duzuela, bai? Eta beste gauza, bueno, bazuek ikusi, hau ere, pixka bat zuen gustora egin dezakezue, beti ere, kontuan hartuta foroa egon behar duela dena berdez, bai? Eta zereginarena ere, bai. Ados? Eta gero, azken aukera bat, lehen beste leku batetik egiten zana, eta da, orain ikusiko duzu, sartzen bagara hor, hemen emango digu, aldatu rola honetara. Orduan, ikusi nahi badugu ikastaroa ikasle batek ikusten duen moduan, sartu bagara hemen, eta hemen aukeratu behar dugu ikaslea. Neri aukera gehiago agertzen zaizkit, zuei bakarrik agertuko zaizue, ikaslea, irakaslea, bisitaria, autentifikatuko, bai, orduan, ikaslea, sakatzen baduzue, ikusten duzu ikaslea, eta orduan ikusiko duzue ikasle bat bezala, ikasle batek ikusten duena. Gero, nire oiko rolera itzuli, kasu honetan, nire interesatzen zait irakasle bezala jardutea, bideo grabatzeko, eta orduan irakasle aukeratuko dut. Hauxe da gutxi gora bera, hemen goikoak ematen diguna. Hala ere,
ez da nobedade bakarra, badago beste nobedade bat nik uste dut, agian konturatu zarete, baina badere, mezu ere bota nuen tutoren forora bere garaian. Oain ikastaro batean sartuko gara, eta orduan. Hemendik aurrera, bideo bat dagoen lekuan, deskargatu ahal izango dugu zuzenean. Horretarako download honetan klikatu, eta zuzenean, taka, gordel izango dugu bideoa. Edozein bideo, ikasle batek grabatutakoa, irakasle batek, gu jarritako bat, YouTubeko bat, edozein bideo, bai? Orduan, jetxi ahal izango dugu, gure ez dugu ibili behar, den ibiltze ginen bezala bideoak deskargatzeko. Kontuz, irakasle gaudenean, hau bakarrik egin ahal izango dugu, gu tutore bezala gauden ikastarotan eta taldeetan, bai? Bestela ez dugu aukera erik emango, ikaslei ez di aukera ematen download hori egiteko, ez bada berak bidalitako bideoekin, bai? Baina hoxe da, bai? Ikastaro guztietan agertuko da. Aldatu dugu playerra eta orduan beste bi aukera bata da. Pantalla handitzeko aski da hemen sakatzearekin eta ikusten duzu guztia, bai? Gero txikitzeko hemen, kitxo, ikusten duzu, pantalla handitzeko hor sakatu eta txikitzeko hemen. Eta hemen emango dizue kodea enbeditzeko. Baina bueno. Ados? Eta beste gauzatxo bat, baina hortako beste ikastaro batetara joango gara, bai? Beste gauza importante bat, ziuraski kontuatu zarete, olako mezu pilo bat ematen dutela ezkutuan ikasleentzat, olako kuadraditu urdin, bueno, ikusiko duzu. Bai? Adibidez, hemen. Ikusten duzu zenbat mezu ematen dituen? Bueno, lehenengo gauza, ikasleek ez dituzte mezu hauek ikusten. Haude bakarrik, tutoriak ikusten ditugu. Zer esan nahi duen honek? Mira, lehen etxun horrela funtzionatzen, baina hain bai. Agian zuetzat ez da oso praktiko izango, baina kontatuko izuet ez larritzeko honekin. Gogoratu, ikasleek ez dituzte hauek ikusten. Orduan, honek esan nahi du, ezkutuan ikasleentzat zain du, gai hau ezkutuan dagoela ikasleentzat. Ikasleak hemen ez du ezer ikusiko. Sartzen bazara ikasle bezala, bida. Ingo du, proba. Bai, ikasleak ez du ezer ikusten. Ez dago ezer. Baina, sartzen bagara, bai? Irakasle bezala, edo, berriro irakasle bezala jarriko du. Bai, irakasle bezala. Orduan, mezu guztiak agertuko zaizkit. Esan dakoa, bai? Bueno, aktibatu edizioa. Honek esan nahi du gai hori ezkutuan dagoela. Orduan, berez ikasleak, zu ikusten ezin luke erabili, ezin gozun sartu ere egin jarduera hortan. Baina gero hemen behian, jarduera horren azpian, jartzen du eskuragarri, baina ikastaro horrian erakutsi gabe. Horrek esan nahi du, naiz eta gaia ezkutuan izan, zuk ikasleari honen lotura ematen badiozu, sartu ahal izango du eta egin jarduera hori. Bai? Osa, gaia ezkutuan dago, ez du ikusten, baina zuk lotura bidaltzen badiozu, edo lotura hori guk txertatzen ditugun programazio pakete horietan balin badago, sartu ahal izango du. Ulertzen da? Orduan, hori egiteko zerbait ezkutatu edo argitara eman nahi baduzue, gaur egun hemendik egin beharra dago. Bai? Ez eskuragarri jartzen badugu, bai? Ikasleak ezingo du ikusi, naiz eta gu lotura bidali, bai? Ikusi, bai? Eta ja, desagertuko da. Hau ja ikasleak ezin du ikusi, inola ere, bai? Baina nahi badugu, naiz eta ezkutuan egon gaia, eskuragarri jartzen dugu, eta orduan, nik hemen kopiatzen badut, bai? Kopiatu loturaren helbidea, hemen, bai? Itxasi, bai? Sartzen naiz, horri hortan. Ulertzen da? Bai da nobedaderik nagusienetako bat. Esan dakoa zuei ez dizue gehiegi eragingo, ez baduzu ibili behar gauzak ezkutatzen eta erakusten, baina kontuan hartu hau aldaketa handia dela. Eta gero ixe, mezu hauek ikasleek ez dituztela ikusten, bai? Osake, lasai. Bueno, aio. Eta hoxe, zalantzak edo galderak edo zuek beste aldaketaren bat, edo beste nobedada batetaz, edo zerbait deigarria ze ohartu bazarete, bota forora. Ados, bueno, aio.